Gabon Zaldibiako entzulean dana, ze urduritasuna kantuan ari ama. Beharko dugu zuen txaloen lastana, bertxorik bertxo eta puntuetan barna. Beraz bete dezagun tokatzen den lana, espero dut bidaiak merezi izana. Aio sin berde, berde koloreko asun, jakina dago ikutuz gero, azalian zer egitedun. Zaldibiarrak arkakusuak direla degu ezagun, ta bioiekin bertsoak badu nahikoa antzekotasun. Ia bazuen espainertzian azkurerik sortzen dugu. Bidaiatzea gustoko duzue. Zuri unai, egunero bidaian gertatua interneten publikatzea gustatzen zaizu. Zuri eneko ez. Iruna bertso, tortiko nagusian, unai hasita. Bidaiatzea gustoko izan dut, bidaiatzea amestu. Motxila hartuta biolian, maiontan bezain estu. Blogian jaka idatzi oidet, beste guztiei aurkeztu. Zeren besteei kontatu ezian, honek grazirik garestu. Horrek grazia egin omen du, honek dauka berriketa. Zure idatziai ez dio jartzen, unai inorrek arreta. Internetean ez deteien, inoizu gaina buelta. Nola nabilen eujakilegi, nahiko izaten beteta. Beraz besteek zer uste duten, ez dizu bate inportikan, baina neriak entzun biharren, zaude lagun oraindikan. Internetian sartu ez eta horrari zera kritikan, beira ze guapo irteten aizen Indiako argazkita. Nere moduan nahikoa aize, bai izaten dezuzuke. Alare gauz bat esan behar dut, orain egi baten truke. Internetak inere buruntzat kaltea egingo nuke, horrela
nonbait egingo zaizu gailendu, ta interneteko konturik beraz, zuk ez dezu nahi omendu. Baina bentaja egiten dit neri, kritika burutik kendu. Kandela iskinen piztu ondoren, nerek asko eskertzen du. Ama ordea nolanik orain, enuke nahi lotxatu, gomendio bat emango dizut, eta honekin gozatu. Horrela beti biltzen zera, ta unai launa barkatu. Interneta utzi eta unean, unekoaren pentsatu. Zu, Mikel, enpresaria zara. Zu nahi, Mikelen enpresako langilea orain dela gutxi arte. Elbarritasuna lortu zenuen arte. Gaur, errekros bateko irteeran topo egin duzue biok prakamozetan. Iruna bertso 8ko txikian, Mikel hasita. Laneako gaizki eusken, beso eta alepo, baino gaurkoan presto korrika eiteko, galtzamotz eta guztia torre kompleto, korrika eingote deglan baino hobeto, korrika eingote deglan baino hobeto. Nagusiak eta uka, piura polita, tirante kamiseta, tagaltzak jantzita, lanian epanuen nahiko dinamita, oinez sartzen nintzan ta atera korrika, oinez sartzen nintzan ta atera korrika. Oain esan dako ginez dek arrazoi gutxi, baino lanen dakalen nausien nausi. Guapo etorrino galtza mozta guzi, taparean nausia bidea libre uzi, tapare nagusia bidea libre uzi. Pauso makala dezu, nagusi korrikan, horretan ez dizut, nik inbidirikan, taierrian atzetik, zenbiltzan herritan, ordu nebiltzen zinean ere atzetikan, ordu nebiltzen zinean ere atzetikan. Oain abril fabrikan baino, arroago, baino gaurko ni aiau behar nauk lehenago, ta geoa ta beharko dizkiak biktrago, oain kobratzen dektanik baino gehiago, oain kobratzen dektanik baino gehiago. Nere kontura naidek, ta indek kontatu, baina tragoi gestiat egingo pagatu. Oraino beton negok eta aiz ohartu, lengo berdin egin ta gehiago kobratu. Lengo berdin egin ta gehiago kobratu.
Eneko eta Aratz izugarrizko parranda egin zenuten elkarrekin. Gaur zu, Eneko, ez zara ezertaz oroitzen. Zu berri zara, nahiago duzu ezerrez oroitu. Iruna bertso, zortziko txikia, Eneko hasita. Huergarako ezkera, bikote makala, gaur ordean abile, triste eta apala, soilik gauz bakarra det, nik buruan ala, atzore alkolakin, pasauen nintzala. Atzore alkolakin, pasauen nintzala. Gutxi biltzen gea, korrika mendian, eta atzore geunden, alkolan premian, nola ibilizinan, kontu nola dian, kantzontzio kenduta plazaren erdian. Kantzontzio kenduta plazaren erdian. Ikuskizun ederra, etzen bai izango, zerrezote genitun, atzoko nerango, honekin eran behar, hemengo ta hango, zukin berriz ez naiz, juergara joango. Zukin berriz ez naiz, juergara joango. Ez zinen izan zure, buruan nagusi, ta zerbeza etzen dun, barra gainen utzi, laurra du zeropetik, giroa itxusi, baina lasai inorrek ez zizun ikusi, baina lasai inorrek ez zizun ikusi. Preparatuan nintzan, ni plazan hortako, gorputztak ertena det, luxe bezain plako, hotzagatik ez zuen, neurria botako, ikusi ez bazuten, behitu ez zuten. Bale gezurra esan dut, hori izan librea, ta azalduko dizut, naiz buru jabea, arrastakan zebilen, hori da lorea, berak aurkitu zigun etxeko bidea, berak aurkitu zigun etxeko. Aurten Donostia da kultur hiriburu. Goi herrialden oso ezaguna dugu. Jende ugari jungo zaigula seguru, baino nik beste leku bat daukat helburu. Bertsoa ere bada kulturaren parte. Ta ni ere horretan ez nabil aparte. Naiz ez dakian eikendean mesede okalte, ala segi nahi nuke hiltzen naizen arte.
zu Maizi 17 urteko ikaslea zara. Eta zu Mikel 30 urteko irakaslea. Zuen artean harreman bat sortu da. Zuk Maizi ikasleak harremanarekin aurrera jarraitu nahi duzu. Eta zu Mikel ez. Iruna bertso, 10ko txikian, Maizi hasita. Erakasle batekin ene garaiku jan, ni izajetan nago, baina hau da luja. Unkitu genezake maitasun gailuja, baina ikusten zaitut pixka bat uzkuja. Esa zaidazu zeri diozu beldurtuta. Neska gaztek baditu 11 bertute, larun bat iluntzetan aizen bat disfrute, baino harrapau ezkero akauko gaituzte, gure luzeako danik behintzat ez dut uste, baino lanean luzez segitu nahi nuke. Gordezka badukezu lana seguruan, iskutuan ibili isil inguruan, bimusuren artean jarri liburuan. Maitasuna da egun gure helburua, ez dezagun guk akageronen burua. Naiz ondo entzun dedan zuk orain esana, bukatu behar dugu gure harremana. Ia nere kintako bai da zure ama, beti iskutaketan ibiltzea plana, barkatu baino ez da bilatzen dedana. Barkatu baina Mikel, zuk bilatu nauzun, talenik hau oroitu, ama aztu zazu, jajai dezagun goxota jajaitu, sutsu, urbildu bi ezpainak, orainari musu, bihotzari adina, zuk jartzen diozu. Barka baino etzera nik nahi dedan giltza, gainea suarekin jolasten gabiltza. Ta orain zu musuen inguruan mintza, goazen kotxera ta bota azken printza, baino azkena dala emaidazu hitza. Zuek Aratz eta Unai senideak zarete, anaiak zarete. Duela 5 urte, zuen anaia zaharrena Europarantz abiatu zen itsasoz, zuek agurtuta. Geroztik ez duzue bere berririk. Gaur, zuk Aratz Europarantz abiatu nahi duzu. Zuk Unai zalantzak dituzu. Iruna bertso 10ko txikian, Aratz hasita.
Itxasoa lanbide, taskatasuna, sarri itxaso eltza, horren da iluna. Bila joan behar dut, hemendik urruna, non da gure anaia, non gure laguna, galdera oro behar du bere erantzuna. Erantzun bila zabiz, ta oidezu aipa, anaia bilotzetik, bilot degu maita. Juan zena utzirik, senidek ta aita, doana itzultzen da, etxea ikarraika, beti danik mundua, borobila baita. Nik ez dut pentsatzen, anai honen gixan, arrazoioik emanez, zuzertan zabiltzan. Aukeratu behar da, egungo bizitzan, bila joan behar dut, uraren baldintzan. Saiatu ez geralako, ez da bila izan. Zure asmoarekin, nolako zaratan, kaska goldorra zera, anaia hau marka. Ez du etxera deitu, ez email ez karta, ideia hori zure, burutik aparta, bera ere guretaz, ondo aztu data. Sarri gustatzen zaigu, urak nahastea, ta nahi dut bere bila, segitun astea. Egun baten joan zan, ura nun baitea, ta egunen batean, hortz eta zer pasako da, hau da ez ustea, behartua izan bada, gutaz aztea. Gure etxean ginen, leno hiru anai, baina anztura egin, zaigu gure etxai. Bigarrengo anairik, enuke galdu nahi, baina joan nahi badezu, joan zaitez lasai. Hementxe egongo naiz, portuan zure zai. Hona hemen, Mikel, zuri egokitu zaizun gaia. Berarekin topo ez egiteko, espaloi aldatu duzu. Berarekin topo ez egiteko, espaloi aldatu duzu. Lan bat iluntzen atean itzen, ta jada dau argituta, beste igande goiz bat berriz ezin erretiratuta. Atzore asko animau ginen,
hori ezingo det uka, eta aibala parean ama ogie besazpin hartuta, banoa azkar beste espaloira ikusi egingo nauta. Atzo gauen ean genduen, behar baino pixkat gehiago, baino amantzat formala naizta, disimulau behar klaro. Ta gaurkoan sentitu ez dadin, ni ikusita arraro, etxe horren ertzen gure etxeako, atajutxo bat badago, ea etxera aiatzen naizen, bea baino azkarrago. Urtero, Osinberde sariketan, afariko tikeak saldu ezin da ibili ohi gara antolakuntzakoak. Aurten, zuek 300 tarteko, 15 egun lehenago denak saldu dira. Launa kopla, ara hasita. Herrian naiz jaunda jabe, hori ez da nobedade, kuadrillakoak gelditu dira segurara joan gabe. Gaurkon aratze inbidin, nire naiz atzean ibili, gaur lapurtajez bete-betea ikusi dugu zaldibi. Tiketekin kontrabando, Osinberderaino txango, seguru nago nik usteko hori ez dela izango. Familiari begira, aiere hor dakira, bestetan ez da etortzen baino, gaur gustora etorri da. Aita malagun mediku, tiketekin zemeritu, buko paritu ditugu baina, aratzek pagauko ditu. Eta aitarekin gora, nireak duen ganora, momentu hontan sofan botata eta lotan gero nora. Bertxotan gabiltza grabe, pentsatu zazue trebe, ni entzutera etorri bai da Iñaki Murua ere. Etorri naizun Iñakik, baina ez da ea jokeririk, etorri baita aurkezlea eta trikitilari engatik. Gubiak jende eskean, azenolako trastean, eta batera buelta gaitezke saioa, gero saioa bukatzea.
familiaren epela, guztiak hemen daudela, pena bat daukat nere anaia itxasoan dabilela. Baina aratzuk ze boteren, humorez handitat jeben, zure anaia berpiztu duzu itxasoa azpitik. Ta hauen gandik bestela gustora banintz bezela, behintzat gaurkoan esan dezaket merezi izan duela. Hemen bildu zareten entzuleon arabera, zuen gestokoen izan dana boto gehien bildu dituen bertsolaria, Arat Igarzabal. Entzunaimekoen arabera, Gabiriako osinalde finalerako txartela lortu duen bertsolarietako bat gaur bigarren postuan, Eneko Araiztegi. Eta Gabiriako osinalde finalerako txartela lortzeaz gain, Zaldibian laugarrengo osinberde sariketako irabazlea, Unai Mendizabal. Nola sagarduak txirin atera oiden berdin, nahi gendun bertsotan egin. Naiz eta kuku geratu nauken, hirugarrenan hilbidik. Eskerrik asko guztiagatik, egongo gera.